eta euriarekin batera zurretik etorri diren txirrindulariak. Alberto Leaniz Barrutia eta gaur, azkenean protagonista nagusi izan den Javier Murgialdai. Batzu logurak, proba hasi aurretik, oizko, tinta ere bai, eta goizeko bederatietan eman diote irteera 47. edizio honi. 115 txirrindulari izan dira irteeran, egin beharreko lana 175 kilometro Getxon prestaturiko zirkuituari 18 itzuli emane. Estatuko talde guztiak bertan izan dira eta atzerritik Tulip Computers eta Telecom. Lasterketa azkarra mugitua lehen kilometroetan eta hain zuzen ere 10. kilometroan lehen ihesaldia. Hor duzue 11 taldeko Juan Llanerasen erasoa. Segundu gutxiko aldea lortu du eta atzetik ere beste eraso bat izan dugu. Klas taldeko Alberto Leaniz Barrutiak egin du aurrera. Eta bizkaitararekin batera beste hiru gizon. Juan Carlos Muñoz Mabisakoa, Bern Gron Telekonekoa eta Olaf Jens Zuli taldekoa. Hor dira bost gizonak. Erritmoa markatuz, Alberto Leaniz Barrutia lehen kilometroetan, lan bikaina egin du klas taldeko txirrindulariak. 20. kilometroan Leaniz Barrutiaren erasoa. Lau ieskideak atzean utzi ditu txomintxu igotzen hasi orduko. Eta bakarrik, zijoan unean, etenaldia. Lasterketa eten egin behar izan dute antolatzaileek, errepidean, makal zarrori baizegoen. Aizea hondirik etzebilen gaur, baina makalak etzuen unbait zutik egoteko gogo hondirik. Errepidea libratu orduko lanari ekin diote berriro ere, Leaniz Barrutiak segundu batzuren aldea zuen eta segundu gutxioien aldearekin ekin dio lanari. Atzean ala ere zapakia hondirik izan eta beste bost gizonek egin dute aurrera, Iñaki Gaston ikusi duzue eta bizkaitararekin batera Juan Carlos Alonso Mabisakoa, Bersolten Telekonekoa, Van der Poel Tulipekoa eta Neil Stephens Paterrina taldekoa. Elmugatik laugarren aldiz igaro direnean, 33. kilometroa eta lehen tarteko elmuga hortxe Leaniz lehen tokian. 23 segundutara, boskotea, Juan Carlos Alonso bigarren puntu horretan eta Bersolten hirugarren. Pelotoi nagusia lasai oraindik 45 segundutara. Bosgarren itzulian, atzeko boskoteak bat egin du Leaniz Barrutiarekin. Hor da, Neil Stephens erritmoa markatu, Alonso. Eta Bersolten, Leaniz Barrutia bera hor, Iñaki Gaston. Eta Adri Van der Poel, lanerako gogo gutxirekin oraindik. 45. kilometroan, irudietan ikus dezakezuen bezala atzeko tropelak, bat egin du aurreko seikotearekin, Kelme taldeko gizonak ziren hor. Lanean, eta guztiek bat egin ondoren, lasaitasuna berriro ere, tropel nagusian. Aterizen une horretan eta txirrindulariek sirak eta gainerakoak ere kendu dituzte. Tropela lasai eta txomintxu aldaparen lehen metroak. 18 aldiz genitu behar izan dute gaur, aldapa labur baina gogor hori. Victor Gonzalo iazko irabazlea irudietan, arazo mekanikoak izan ditu, eta guztiak konpondu ondoren, klas taldeko txirrindulariak bat egin du tropelarekin. 70. kilometroan, hautsi eginda berriro ere tropel nagusi hori. 30 bat gizonek egin dute aurrera, eta hortxe ziren besteak beste, Adri Van der Poel, González Arrieta, Carlos Galarreta, Neil Stephens, Mikel Zarrabeitia eta Javier Murgialdai. Neil Stephens, Carlos Galarreta eta Josef Matienen alegina. 15 segunduko aldea lortu dute, baina atzeko 27 gizonek irentsi egin dute hirukotea. 30 gizon hauek minutu eta 2 segunduko aldea lortu dute. 8 itzuli lasterketa amaitzeko eta esan bezala tropel nagusia minutu eta 2 segundutara une horretan. Eta 11. itzulian helmugarako 7 besterik falta ez zirenean gaurko ihesaldi nagusia. Javier Murgialdaik eta Mikel Zarrabeitiak aurrera egin dute. Murgialdaik berak esan bezala, ustegabean sortutako ihesaldia izan da.
Taldetxo bat sortu da. Aldapan lau aurreratu gara, baina beherakoan paterninak gelditu egin da. Zarrabiti eta ni aurreratu egin gara, ustekabean, eta ies egitea erabaki dugu. Harrigarria bada ere beraz, talde bereko bi gizon aurrean, seguro Zamaiako Mikel Zarrabeitia eta Javier Murgialdai. Erreleboan egoki aritu dira bi gizon hauek, eta abantaila areagotu egin dute kilometro gutxitan. Atzean beste bikote hau, Iñaki Murua paterrina taldekoa eta Tulip taldeko Van Hollen. Bi gizon hauek aurreko bikotearekin bat egiten ahalegindu dira, baina alperrik. Tropel nagusian, aurreko 30 gizonak harrapatu nahian, Klas taldea. Erritmoa gogor bizitu zaritu dira Klas taldeko gizonak. Aurrean etxi ez dutenak Mikel Zarrabeitia eta Javier Murgialdai. Mikel Zarrabeitia demoraldi bikaina egiten ari da, ordiziko lasterketan ere hirugarren egin zuen, eta Murgialdai nola ez, sasoi ezin hobean etorri da Frantziako turretik. Txomintxu gaineko lehen aldatzak, elmugarako 20 kilometro besterik ez, eta oso nekaturik dagoeneko Mikel Zarrabeitia gaztea. Abadinokoak nahiko lan izan du hor, Javier Murgialdai jarritako erritmoari eusten, baina azkenean berriro ere bat egin dute biek. Murgialdai itxaron egin dio hor bere taldekideari, eta bi itzuli besterik ez ziren falta helmugarako. Bi minutuko aldea ere izan du bikote honek, baina atzean Klas taldearekin batera Tulip ere lanean hasi da gogor. Aurreko 28 gizona garrapatu, eta tropel nagusian ere nahiko lan, Txomintxu igotzerakoan. Hor da, tropel nagusia aurreko bikotearen bila. Eta Tuli eta Klas taldeekin batera, Juan Carlos González Salvadorren Mavisa. Erritmoa bizituz, azken itzulia, azken 8 kilometroak, eta hor dira, Javier Murgialdai eta Mikel Zarrabeitia. 49 segundutara tropel nagusia hortxe. Telekon eta Seguro Zamaia taldeko gizonak tropelaren buru. Berriro ere, Txomintxu gainditu behar zuten bi gizonek, baita tropelak ere. Eta Txomintxu igotzen hasi orduko, Mikel Zarrabeitiaren ezina. Javier Murgialdai atzera begiratu, Mikel Zarrabeitiak ezin. Eta aguraingoak azkenean aurrera egin du. Tropel nagusiak Zarrabeitia irentzi ondoren, gizon bat besterik ez zuen aurrean, López Zerron, Javier Murgialdairi aginduak emanez. Eta atzean berriz, Tulip taldea oso osorik, erritmoa bizituz, Adri Van Der Poelentzat, lasterketa prestatzen ari ziren hor Tulip taldeko gizonak. Seguro Zamaiakoak berriz, trabe egin nahi hor. Baina hori ere, alper-alperrik, ikusmina handia helmugan, eta hortxe da, Javier Murgialdai azken metroak dira hoiek, atzera begiratuz, baina ikus ezazue. Azken metro hoietan, Adri Van Der Poelek aurre hartu dio Murgialdairi. Nik sekula hartu dudan jipoirik handiena izan da. Irabaziko nuela uste nuen, helmugatik 10 metrotara harrapatzeak min handia egin dit. Ez da ez oso atsegina izan Murgialdairentzat gaur gertaturikoa, eta hortxe da berriro ere azken sprint ikusgarri hori, Van Der Poel lehenik eta Wells bigarren. Bueno, azkenen joan gara bitxok Murgialdairentzat eta bitxok erreleguen, da bera oso gorri ibili da denbora guztientika, lehengotaz nik be pasu dut erreleguan, baina azkenen pizkat pajari hartu dut, eta azkenen oso txarto joanaz da gerritunaz da. Hori peni da, Murgialdairi, 15 metroero harraputxila, eta baina espade posi gauz. Pues sí, efectivamente, el equipo ha trabajado a la perfección. Mavisak lan bikaina egin du, eta azken orduan Tulipek ere lagundu digu. Helmugan bertan harrapatu dugu Murgialdai, baina nik ez dut taldearen lana errematatu. Getxoko zirkuitoaren 47. edizioan garaile beraz, Tulip taldeko Adri Van Der Poel 3:54 eta 25 segundu. Tropelari denbora emanez, 11 taldeko Kenneth Wells bigarren, eta Mavisako Juan Carlos González Salvador 3. Murgialdai
hortxe helmugaratu da tropel nagusi horrekin. Tarteko helmugak, sprint bereziak eta mendiko sailkapenean, Javier Murgialdaik irabazi du.